Auzitara jo baino lehen akordioa hartzen saiatuko da, baina Eusko Jaurlaritzak argi du. Euskaditik kanpo txakoli jatorrizko izenarekin ardua produzitzen dituztenak salatuko ditu. Gaur egun Europako Erkidegoko eta Espainiako araudia argia da arlo honetan. Bizkaia, Getaria eta Arabako jatorrizko deituren babespean produkzioak bakarrik deitu daitezke txakolin. Beraz, beste ardo batzuen etiketetan txakoli, CHTX, jartzea kontsumitzaileare iruzur egitea da eta hori saihestu nahi dugu. Metroak galdakaun ezarritako aneskarekiko polemikari dagokionez, Idoia Mendiak beste instituzioekin eztabaidarik ez du nahi. Garrantzia duena, biztanleen zerbitzua baino ez dela azpimarratu du. Dugu egingo burruka nor izan behar duen zerbitzua prestatu behar duena. Baina bai argi esan behar da, zerbitzu horren alde gaudela, uste dugulako hiritarrei konpontzen diolako arazo asko. Eta baita ere esan behar da, baldintza berberekin, hau da, ez desatela birritan ordaindu behar hiritarrek tiketa. Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak La Naval zoriondu du. Azkenik, Sestauko ontzitegirako kontratu berria lortu duelako.